Amaia Munarrizi Barrola naiz, eta Euskal Herriko Unibertsitatean dihardut irakasle ikertzaile, hain zuzen ere hizkuntzalaritza eta euskal ikasketak sailean. Bueno, ni naizena naiz, baina handi batean nire gurasoek aukeratu zutelako Paz de Ziganda ikastolara eramatea, eta ikastolari zor diote handi batean gaur egun naizenaren parte handi bat. Egia esan, nire gurasoengandik ez dut jaso hizkuntza, hau da, niretzako ikastola murgiltze eredu bat izan zen, eta inaundi batean horrek ireki dizkit bizitzako ate ugari. Ez nuen jaso hizkuntza gurasoengandik, baina bai jaso nuen euskararekiko eta euskal munduarekiko atxikimendua. Eta hori da nire ustez ikastolak daukan beste alde edo nabarmentzeko moduko beste alde bat. Gaur egun euskal hizkuntzak daukan erronka handienetako bat euskararen erabilera da, eta euskararen erabilerarako euskalarekiko eta euskal munduarekiko atxikimendua funtsezkoa da. Eta horretan ikastolak ere ardura handia du. Eta gaur egun nire alaba nagusiena ikastolan hasi da, bere egoera desberdina da, berak euskara etxean jaso du gaztelaniarekin batera, eta ez dugu zalantzarik bere txikitatik bertatik bi hizkuntza jasotze horrek izugarrizko aberastasuna ekarriko diola.